Bueno, kaixo berriro ere. E, Hemen nago berriro bideomapinarekin bueltan. Oraingo honetan, zer ikusiko dugu. Guk tailerrean izanen ditugu, bueno, lehenengo hitz egingo dugu bizka bideomapinaren inguruan, eta gero izanen ditugu postutxo batzuk bezala, eta taldeak egingo ditugu, eta horietatik pasako zarete guztiak, ezta? Talde batzuk egingo ditugu postu bakoitzetik arrato batean egoteko, bale? Horietako batean, erabiliko dugu MadMapper izeneko programa bat, nik normalean hori erabiltzen dut, bideomapina egiten dudanean, eta erabiliko dugu webcam batekin, ordenagailuak webcam batetik hartuko du, bai? Eta proiektatuko dugu aurpegi baten gainean, lehen adibidetan ikusten genuen aurpegi horretan, bale? Begira, erakutsiko dizuet, eta ikusiko dugu bere programa nola erabili behar dugun. Begira, hortxe daukagu, eta daukagu, bueno, kamera batekin ari naiz ni oraintxe berean hartzen, hor ondoan, hemen ondoan daukadan burua, eta buruan proiektatzen ari naiz, bale? Hor eskerrean ikusten duzue. Eta hemen eskubian ikusten duzue MadMapper programa litzatekena edo dena, bale? Hemen ikusiko duzue, nik zuzenean ari naiz hemen, bai, bideokamerarekin. Hauze bera egingo dugu bertan. Hau jarriko dizuegu, eta zuetako bat jarri beharko da kameran aurrean, ni nagoen bezala, bai, hemen pixkat arraroa izanen da, zen ni nago kameran aurrean, baina gainera maneiatzen ari naiz guzti hau. Baina, bueno, zer ikusten duzue? Hemen goian ikusten duzuen ere burua, hortxe bai, borobil batzuk gainean ditula, eta azpilan ikusten ditugu beste borobil batzuk, eta hor, goiko irudiaren zatiak ikusten ditugu nolabait. Begira, oso erraza da. Goiko zati hauetako bakoitza, beko zati batekin lotuta dago, nolabait esateko. Eta goian aukeratzen dugu ze zati aukeratu nahi dugun, bai? Hemen ikusten duzu hau mugitzen dut, jartzen dut nire begiaren gainean, mugitzen aldut bera, mugitzen aldut ahora. Beste hau dut hemen, ikusten duzuen nola beste aukeratzean beste bat aukeratzen da, bai? Orduan, nik hemen aukeratzen dut, ze zati ikusiko dudan, bai? Kameratik ze zati aukeratu nahi dudan. Eta hemen azpian, aukeratu dudan zati hori non kokatuko dudan. Ikusten duzu hor eskerraldean nola nik hemen mugitzen dudanean, proiektatzen ari dana, buruan proiektatzen ari dana ere, hor mugitzen ari da, bai? Eta ikusten duzue, ni ere mugitzen ba naiz, claro, hori ere mugitzen da, ezta? Orduan, bueno, begira, nik hemen hau, buelta ematen aldiot honekin tamainan aldatzen aldut, eta ikusten duzue nola nik hemen azpian aldatzean, proiekzioan ere aldatzen da. Goian aldatuko banu, ze egiten du? Kameratik irudi handiago edo txikiago bat hartzen du. Eta iskinetik, mugitzen aldut, ezta? Demagun, aukeratu nahi dudala begi hau. Saiatuko naiz, geldirik egoten. Nik begia hartzen dut, bale? Handiago, txikiago, eta orain hemen azpilan, zuzentzen aldut, eta saiatuko naiz, bai, hor buruaren begian, nolabait, ajustatzen, bai, hemen, bale, begira. Hemen ikusten duzue, hortxe dagoela begia, ez da, nik aukentzen badut, ez dakit oso ongi ikusten da, baina hor dago begia. Bai, begira orain kamerak egiten du, ere zera automatikoa. Eta nik, saiatu behar dut, hor begia bere tokian jartzen. Bai, hemen, ez dakit, espazio asko dauka begi horrek ezkerrean, honea etorri eta ajustatzen aldut hemendik, eta gero hemendik ajustatzen aldut ere. Bai, eta mugitu, deformatzen ari naiz, pixkat, eta mugitu bere tokian kokatzeko. Berdin egin ezake ahoarekin, hemen ahoa erdi aukeratuta daukat. Aukeratzen dut, ajustatzen aldut, aukeratzen aldut ere bizarra, hor dana. Eta hau, mugitzen aldiot nik, figuraren hor muturtzora. Pixka bat handiagotu, eta hor, saiatuko naiz, beste honi kolore pixka fuerteago bat ematen, begira, aldatuko dut, hau nuelako hemen jarria. Bai? Hor ikusten da pixkat, ez da?
Eta, bueno, arnezake 3. bat, eta beste begi hartu, bai, hortxe daukat, eta kasu honetan nik begia jarri nahi diot kopetan. Bueno, hortxe daukagu. Hau da mapper, ikusi duzue nola, mapping programek funtzionatzeko modu hau daukate, dala goiko aldean aukeratzen dugu sarrerako irudian ze zati erabili nahi dugun, eta beko aldean aukeratzen dugu proiektatzen den horretan non kokatu nahi dugun goian aukeratutako zatia. Vale? Orduan beno. Hortxe ikusi duzu gutxi gora bera, hau erabiliko dugu hause bera, erabiliko dugu webkamarekin barkatu, proiektatuko dugu haren gainean, eta zuetako baten bat edo igual bi jarriko da webkamaren aurrean, eta besteak egingo dute aukeratu ze zati jarri non, zergatik ez, izan daiteke bi pertsona kamararen aurrean, eta baten begia hartu eta bestearen beste begia hartu, eta buruan jarri danak batera, eta hori ja zuen esku, bale? Jarraituko dugu beste batean, eta ikusiko dugu beste postutxo horretako batean erabiliko dugun beste programa bat. Aio!